zuek zergatik zarete periferika? Periferika bi Y-rekin idatzita. Atzalde ondanoi, hirugarren saioen gaz, eta gaurkoen gurekin Eider daukou. Eider Sánchez edo Xander. Atzaldeon. Atzaldeon. Beitu, egixe esan bitzuet, nik zu ez hautzen zaut, batxilerkoen gengo zenetik, ze... Kizen ordezkarixak klasekoa. Baizu baini, klaseko ordezkarixek izen gitzen, eta oina adibidez, begiratuko bana mobileko kontaktuetan ziur dauketela gordeta Eider ordezkaria. Ni daukot ziara patxi bat. Bai, hori da. Baina gero apatien, egun baten ordezkari moden gingo zen, olan bilera gauza bat beste, eta apatien entero nintzen abeslari xebe basarela. Bai. Gazteamek eta lehiaketara aurkeztu zitzen, Bai. irabazi be bai, Baita. eta bitu, dauzko hemen titular batzuk EITB-tik atarata, bat esango nauke. Gasteizko Jimila zaretoan ospatu dugun 2022ko Gazteamek eta lehiaketako finalean, Xanderrek bere bele beltzak kantua jodu zuzenean. Olako titularrak. Bai, ai, que entrañable. Bai. Eta horixe, orduen gaur podcastera ekarri zaigu, pixkat hitz egiteko Gasteizeti buruz, gazte baino sortzaile, guk begureko izetxie dauko, pixkat egongo diantzekotasun batzuk zure egoerakin, gure egoerakin, horri buruz hausnartzeko, hitz egiteko, eta holaxe. Ai, que guai. Ze pozik nagoen hemen egotia, no? Me hace como mucha ilusión. Gure bai zurekin egotie. Eta horixe, pasaudi urtetxo batzuk, bele beltz kantu atera zauenetik. Aurkeztu nintzen iamaiketara nik 16 urte naukon. Hori da. Osa, hasi nintzen musikia ditzen 15, eta daukot 19. Oin dela 2 aste, bete nitxula. Bai, baina zela gogoratze oso, noize eukizauen maketaleaketara orkesteko ideia hori kantu horrekin justo... Ba, behitu gogoratzen naz, egonitzela, bueno, hasi nintzen musikia ditzen, baina nik hasi notzen esan inorri. Osa, emuzustan kriston lotzia, en plan, ez dakit, hasi nintzen base batzu deskargetan, ahotz batzuk itxen, eta ez dakit zer, eta hasi nintzen, como en plan, aiema, que guai hau dana, baina ez dutzat nahi, eragutu inorri, que puta vergüenza. Eta eragutu nintzen lagunei. Eta lagunak en plan de, buah, que guai ba, hau argitaratu nun baitxen, ez dakit zer, dau jota guapo, no seke. Eta eragutu nintzen, nera iztian mutilai, en plan, guztetan jatzu hau, eta sustan, eiri dau, brutala, ez dakit zer, eta ja, eragutu nintzen, nera iztiak flipetan, porque no tenían ni idea de nada de esto, nire gurasuak, nire gurasuak bixak die oso musikasaliak, eta, en plan, nera itxa flipetan, en plan de, que fuerte, cariño, ez dakit zer. Eta, sinitzen gauzak itxen, jarraitxu nagoen itxen, eta ez asustan nera iztiak behitu, dau gauza batetzen dena, Gazteamak eta lehiak eta ni, ostra, bastakit zedan. Eta entera honitzen, irakur nagoen ez da izert, eta esan sustan, baina kantuak euskeraz aurkeztu bidie. Eta esan nagoen, vale, pues venga, pues guazen itxen, 3 kantu euskeraz. Deskargaun itxun 3 base, que momentu horretan iken itxula itxen ere baseak, erosi itxen itxun. Eta inauen, bueno, kontagotzut zelan oguritxu jaten bere beltzak itxia. Bele beltz kantua, da berez, belakon kantu bat. Momentu horretan, belako guzteta jaten pila bat, eta daukie kantu bat, que no la escucha ni el tato, deitzen dara, bele beltza. Bele beltza. Ez haututen bakarra zure abestixe da, beraz. Bai. Eta me encantaba besti hori. Eta descargaban basia, eta es que, o sea, no sé de qué, pero me vino bele beltz nahi zizutzen hau argiak, burura. En plan, no me vino nada más. O sea, eta jarri nagoen basia, eta hori, pues errepiko nagoen hasta la puta saciedad, eta, garatu nagoen letra bat horra sostien, eta jazta. Bai. Baina gero, pegadizue da. Flipas. Jartzatzen ritmuaz eta... Bai. Da oso grazioso eze, noiz, oza, maketaleiaketan gogoratzen dut. Momenturen baten, egon zala baten bat, kanta usauena hori, eta konturatu zela ni horti ninguela, ez que ez dakiz egiz esan, baina izauen en plan de, ai ama, que vergüenza, nabil kantuan. Baina, bai, oza, da, se te pega en la puta cabeza, oza, da, pues... Bai. Bueno, nik esan notzun, izautu ginen lehenen galdixia esan notzun, niretak, en plan, Sara, Charlie XX, Euskalduna. Buah, es que se politxa hori, por favor. Es que me encanta. Es que niri Charlie me encanta. Bai, eta genero nahiko antzerakue, hiperpop esango zaukera zure... Bai, oza, egisa da berak be Wikipediako paginan jartzen dau Charlie XX, genero hiperpop. Bai. Eta zure bai hiperpop. Bai, me encantaba, es que geixema gara horretan me encantaba, eta gero, oza, gaur egun universidadekin taulan igual pixkat aparkau dut hori dana, baina okurritzen jatenien gauzak eta holan, beti jotzen dut rollo horretara, oza, no me salgo de ahí. Bai, da pixkat, eta hau,
entzun zaitxu dalako zuen buruz hitz egiten beste elkarrezketa batzuta, baina base oso, ez dakit, oso fuertiek, ritmodunek eta letrak agian pertsonal hauek, tristi hauek, hortik doia gauzi edo... Bai, osea, eske gogoratzen da solak, osea, garai horretan nagoen entzuten Charlie, baina, osea, nere erreferente nagusixena da Roju. Dala, Bartzelonako tipo bat, itxen dauela, bueno, gaur egun uste bai hundikan itxen dauela, baina David Muguruten beste genero batzutara, post-punka eta ez dakit zer. Baina, itxen zauen musikia, holan, basan como... Osea, hori, hiperpopa, jota base gogorrak, en plan, pues holan, elektronikoak, que suenan mogollon, que te revientan los oídos con los bajos que tiene, eta, baina, bere letrak zien oso tristiak, oso pertsonalak, oso barnetik ataratakoak, eta ni momentu berretan, esan geike, nintzera munduko pertsonarik burutik sanuen zauena, orduen, pues, eltzen zan nere gana, eta, pues, gure nabon, hori pixkat repliketia. Ikusten da letretan be, hitz egite oso sakonkita, oso barnetik, eta esango zauke zure inspirazio iturri nagusixena zu zeu zarela edo zure bizipenak diela? Kantuak bai die, osea, adierazten dituztenak nik bizi izandako gauzak. Eta bizten da como modu bat hori dana atarateko, bai. Ze momentu horretan, faten itzen terapia da taulan, baina enauen kanporatzen hori modu ordenau baten. Eta, pues, beti izan oso kaotikoa, pues, que si ansiedade bitartez, edo, jo que si, pues... Eta musika eta kantuek bilakatu ziren modu bat, nun nik nagoen atera, nik sentitzen nagoena, modu ordenau baten, nun ulertzen zan nik sentitzen nagoen, eta nibe bai gustora sentitzen ditzen, zezan ponerle pixkat un lacito a todo lo malo. Orduan, ez da, guai zaun, momentu horretan. Eta ontxe igual... botatzen, a ver, bota biot un poco rant de zer egondan ere buruen azken negonetan. Eta, bueno, ez dakit zuen zedan Hora de Aventuras. Bai. Hora de Aventuras, bai. Me encanta serie hori. Eta indabe como spin-off bat de Marceline eta la princesa Chicle, de la ebrak nagusixa dienean. Eta Marcelinek dauko alako blokeo artistiko bat, ze ja ez dau triste, ja ez da gazte azarre bat, osea, azarre dagoen gazte bat, eta ez da lortzen inspirazioa idazteko letrak. Eta nik ustot momentu horretan be nahiko antzerako nauela. Ze, banau asko sobeto, eta banau beste puntu baten, nun gauzen beste ikuspegi bat daukoten, eta kostetan jat, rekonektetia, ez dakit, igual sentsazio triste horretatik, eta igual nabil berrikasten zelan idatek kantuak. Ze, ontxe bertan, pues eso, pues estamos trabajando en ello, gas asko bebeto, y me da un poco de vergüenza igual hitzegetia, bueno, esto da lotza, baina zaila da hitzegetia gauza tristietaz, cuando no me están pasando cosas tristes. Bai. Oniburuz, oza, oianak, parkatu, oniburuz esan zaguna da, hau, bera adibidez, aurkitzen dagoela inspirazioa justamente bere egunerokotasun monotonian olan esatiarren, en plan, como egunerokotasunean, sensazio txikitsuak eta aurkitzen ditunak, horrik, horre buruz idazten dagoela eta gustau jaten. Hori, ja, bai. Osa, artean eta artistek nire ustez, pasetan zaigu denoi dela ideia hori de kapitalizar materialmente eta artistikoki gertatzen zaigun guztixa. Eta gure egunerokotasuna dela gure lan materiala. Eta hori be askotan alda izan arazo bat, porque si artista izeteko eta idazteko eta besteko behar badot situazio konkreto baten egotea, hori be zaila da psikologikoki, Total. Dela gai nire ustez oso interesante bat, nundik ateratzen den inspirazioa. Total. Eske bai, baina eske nahi bebai oso violentua etxe jat bebai zentzu baten zen, ere letra danak dien, en plan, no super triste, nadie me entiende, sentitzenaz, pues eso, pues hartaldeko ardi baltza, eta ontxe bapatien, pues gustauko jaten idaztia, en plan, me encanta nere lagunekin daukoten, harremana, viva la amistad entre mujeres, eta lako gauzak idaztia, da como... ¿Qué ha pasado? Ez dakit, osea, orduen, no sé, ez dakit, bai, igual da hori, pues, más topetia rollo, pues, gauza txikinetan, igual, osea, igual ez duzula, ez etzala bizi behar zulo baten zure bizitza dana,
eta aurkitzu zeikela inspirazioa beste zeuzetan. Igual, ez dakiz zein izango da zure idazteko prozesua, o noiz okurrirute jatzun, okurrirute jatzun nien segidan nunbaitxen apunteta osun, o... Bai, eski bakitu zindan prozesua. Ikusi duzue bat gialen entrevistaren bat. Bai. Bere entrevista dien plan de, a mí me dan una base, eta ni noia kantutekan gainetik kantetan, eta 15 minututan ez badago letria ainda, esa canción no vale nada. Baninas tal cual. Osea, no vale nada, baina bada, en plan, jartzen duzta basia, eta basian gainetik ni noia kantuan. En plan, se me van ocurriendo gauzak, eta gero puta mierda bat, porque a lo mejor daukot jota esaldi guapo bat. Gero idazten dut, esate dut, eski astu injat, zesan doten. Askotan da, como, zesan nahi dauko hau, eski urten jat. Osea, buri beha askotan gertatzen zaigu, igual, labur metraiekin en plan de, zesan nahi dauko, zergatik jarri dozu hau, eta zergatik dan hau, pues porque momentuan gauko 20 minutu grabetako, eta zen gauen, hau aurrera tal. Orduan, askotan dela, como, gauzari de la inspiración divina, de las musas, eta ez donzu, eske, dana ez da metaforikoa. Totalmente. Nos va mucho el rollo de lehenengo itxoa gauzak, eta gero mutia justifikazioa. Ba, total. Eta larramendiz esan oso lan. Artistikokin nire ustez hori da konfiantza, osea, inbiozu, eta gero konfiau zutan eta zure esperientzen esateko, bale, hau etorri jat, honegatik eta horregatik gero aldot justifikau, eta esan zergatik. Bai, tal cual. Indo da, nau, orduan, da gauzia hori del misticismo del arte, que egia esan da, osea, ez dauko más trasfondo nire ustez askotan. O sea, ikusteko pixka como interpretar sueños. O sea, berretak eko zentzuzko. Mira, como aldo zera auki mitika parálisis del sueño, o sea, ez dakola como zentzurik, eta ikustu zela, como ez dakize, eta gero, ostia, eko justifikazio bat, eta hemendik datorreta. Eta, bueltauaz, abestixek, ez hau zu sortu itxezula, basi entzunala, eta holan, eta... Etxien bertan, estudio baten, zelan... Etxean bertan, ordenagailu batekin. Osea, no tiene más misterio tal cual, Osea, da plan, orokorrian guztia jate, bueno, beti bileta, osea, holan base bat eraikitzerako orduan, beti bilatzen dut bajua, perkusenua, gero, sintetizadoriak edo zer melodiaren bate daukitzen mago buruan, eta letria, eta punto. Bai. Eta gero grabau etxien izeke ordenagailu batekin nahi Dana, dakotzu. bai. Eroso, Bai, de puta madre, la verdad. Beste alde batetik, nun gustauko letzaizuke zure abestixek entzutie? Zein da testu ingurue? Buah. Edo zeinetan ez? Nun gustauko jaten entzutia? Buah, pues beitu. Gustauko jaten entzutia, faten banazalako festival batera, eta festivala, osea, en planen, ego baino lehen autaldia jotzera, hor intervalo 8 horretan, egotia entzuten nire kantua. Entzutia hori. Eta norbaitxek itxian ere berzino bat. Hori be gustauko jaten adibidez. Eta nunez, atreberte zara esaten? Nunez? Es que está feo. Baina badakitze aski, nunez. Ui! Esan eta pi jarriko. Voy a jarri pi, meses. Pi! Me daría un poco de cosa. Bai. No nos gusta esa gente. Ondo da jakitxie. Vale. Bueno, gube, ekoizitxeko kide izen da, gaztiek izen da, eta holan, bada gauza bat, gazte eta sortzaile izetiekin, guztetan jatzu, jentiek zuri buruz adibes notiziak urteten dienien, edo jentiek zuri buruz egiten da benien esatie, bai, abeslari gazte bat da, edo naixo izango zauke esatie, abeslaria da. Zelan guztetan jatzu, o zelan sentirute oso hori? Neri abeslari gazte me encanta. La verdad, chorrada, pero me hace sentir un poco Billie Eilish, en plan... Nazla gaztia eta, como, bai, lortu dozua bezlari, ez dakit, etiketatxua edo lortzia, gaztia izan da. Osea, azkeni asko, pentsa jat, gaztia gazela jota desprestigiauz gauza askotan. Eta, pues ez dakit, eukitzia etiketa hori, eta gehitzia gaztia, usta jat. Ez guai. Bai, zuik zezango zaukia gure kasureko? Ekoizetxe gaztea... Edo ekoizetxea? Ekoizetxe gaztea niretako. Niri ez dakit, ez di gaztea edo ekoizetxea. Azken finean, nahi gauna da ekoizetxe bat izatea eta artistak izatea, jazta, gazteak, nagusixak, helduak, berdin jat, baina gauzea da ekoizetxe bat izatea da, lehen entzin gauena de artista izatea eta jazta. Ez nahi dut izan rebindikau ezer geixau, nire rebindikazio bakarra da gaztea izatea eta hemen egotea. Orduan, berdin jat. Jo, baina, Liberia niretako dauko merito geixau,
Ez, gazte batek, ikasketa barik, bera bakarrik, medio barik, bebai, jendian konfiantza barik edo dena delakua, olako proiektuak aurrera ateratzea, bai alda, film labur bat edo ateratzea abestixak, o dena delakua, niretako dauko merito pixka gehiago. Eta horregatxik me gusta la etiketa gaztea. Pertzuta, nire gure notzun galdetzia, zeba, zuk, en plan, fizikoki beba ikuste gatu oso artista, Por lo que sea. bai. Eta ikuste gatu, en plan, zure kreatibitatea bebai, mostratzen zura como kanpoteketari, me encanta. Eskerrik asko. Bai, buruz buruz uste esan, edo... Ba, behitu. Ez dakit noiz, eten nauen kreatibitate hori. 15 urtekin, ni irtetzen kalera, pero con unos make-ups de elaboraus. En plan, baina eski me encantaba. O sea, kuriosua zan bebai, ze jasotzen hauen rollo, emakumietatik jota en plan, que guai, tia, me encantaria hori, eta gizonetatik kriston retxazua. Baina kristona. En plan, ez du nahi zu bereiztia. O sea, en plan, no mola, izen bizera hegemonikoa, izen bizera... Eta ni bezentzu askotan zen hegemonikia naiz. Yo no voy a hablar de no ser hegemónica, obviamente, porque soy blanca, alta, delgada, o sea, ez dakit. Nere rechazo hori eruteko modua zan, en plan, ba, beitu, pues si no me gustas, voy a hacer que te guste menos. Eta, pues eso, pues en plan, pues eso, pues eitzen hauen, pues eyelinerra 3000 aldiz luzi haua, bitxen itxun sombrak. Baina egon zana, o sea, garai bat, que deje de... Ez dakit, en plan, nagoen kantzauta, egon tiana demorana gentiana aurkaz, egeixadak, estar al pie del cañón todo el rato, da oso kantzaua. Orduan, egon zan, paron, rollo, hiru bat urte edo bakarrik eyelinerra itxen hauena, hori ez dut kenduko inoiz, me moriré con el eyeliner. Eta, oin, asinaz berriro, eta nau superposik, porque da, como, bezke berriro, bezentitzen en plan, itxotela dala zehoz itxotena niretzat, eta ba, oin, pues, oin ez dut jaso alako, en plan, no esto jaso erantzun, o sea, tampoco erantzunik, eta realmente si las recibo, pues me la pena un poco, o sea, ez dakit, o sea, niretzat itxen duten prozesua da, gainera ez da dut pentsetan realmente se da ninbiotena, ez da como lo que se me va ocurriendo, eta... Zan, abeslariren bat, holan, famatue mundu mailan, eta esan euen, fama erun alizeteko eta hori kudeatu alizeteko norberak, eukibidau erosotasun bat bestiengandik pertsibitua izetiekin. Eta iritziak izen honak izen txarrak egon bizara oso eroso, jentiek zu pertsibirutiekin. Eta ez dakit interesgarri xeiru ditu jaten, eta adibidez, zuk zeuk be, eider izetez, baina gero badokotzu xander, esango zauke alterrego bat dala edo lan, eta jentiek hori pertsibiruten dauela, edo, ez dakit, bereizketa hori badau, jentiek pertsibiruten zau, igual, ezagune bazara, jentiek ezautze zau, oine... Hombre, claro. Kontu honeigatik. Por lo que Bai. Baina, egia zan eske, bereizketia yo creo que igual txora da, baina ni juergan irteten aseria ni eiderenaz, ni xander. Juergan urteterakoen. Porque gogai kontzetenaz irteten azela como intensidade horrekin de que, beitu, ez dakit, jarbiote eyeliner bat onaino, inbiot sombria onaino, eta izeminaz drag queen bat gure badot, eta irteminaz eta familiaz nire lagunekin superrondo pasetan, eta pues, ez dakit, intensidade horren aldaketa itxen dago. Eiderretik xander izatera pasetzean. Nioen bertan eider izaten nabil, esan nago, zola, zai. Bai. Et nire egunetan kontesunien eider esan nauken azela. Baina hori ez dakit, daz momentu zehatz batzuk ez dakit. Eta juergan ez dago zetan esan, baina ez dakit. Iteten azerian esteratokira, edo igual nire lagunekin daukoten taldiakin bebai iteten azerian, igual eider baino xander naiz eta zirralekin joten egon, edo jo kese, ez dakit. Intensidade hori eta motivazio horrek karten dago aldaketia, baina nauke esango guztiz desberdinak garenik. Beitu, bakitzen noiz ikuste duten nik xander, oso xander. A ber. Bi momentu. Andramaixak. Total. Aurteko eta indala bi urteko Andramaixak. Ba, eske total. Kontzertu, eta bixetan egonaz, eta bai. Eske, niretzat Andramaixak, eske está mal que yo lo diga porque nire erresa da. Baina die como mi momento de brillar. Es que, en plan, da como, nagoain posik jotziagatik nire errixen, eta bebai, atxabateko gazte mugimenduak onenak. Es que entziagatik bebai aukera hori, da, en plan,
increíble. O sea, niretzat da oso fuerte. Eta gainera me encanta porque me encanta pentsatia en plan de eta ze jantzi bio. Nik uste dut estetika dala como realmente mi verdadera pasión. Ni sartu biko nintzateken FP de peluquería, porque es que benetan, es que pastan dut año ondo. Eta lehen aipatu duzu, daukotzula Xander bada proiektu bat, Bai. eta beste alde batetik zirrara. Bai, ai. Kontau pixkat hori. Ba, behitu, zirrara inauen nire kuadriako bikin. Deitzen dio oian eta maren dio honenak. Eta, zigetzen ze, bueno, ez dakit, oza, malenek eta nik beti danik itzegin dugu, en plan de, que guai, egongo zan talde bat eukitzia, ez dakit ze, bada egisa, maren doia jotzen gitarria, pues a lo mejor, ez dakit zemat, bueno, ez dut esan behar ze, gero bera bustera bronkia botakuz. Baina, desentetxo, eta beti danik itzegin dugu, en plan de, que guai, egongo zan jotia, eta nik egisa da, beti guztau izan jatela, bajuan, soinua, baju jolia bebai, en plan, Betza jatala como figura bat, dauna como oso marginauta, eta guztetan jatasko niri ikustia. Eta oianak esan zauen, indala bi urte, en plan de, ostra, ba, niri me encantaría hastea ikasten baterixea joten. Eta esan ginen, aiama, que fuerte. Eta batira zigetzen petzetan ez dakiz zer, eta, hori, gordezkari isa izanik, zauen, bueno, monitoretzatik eskaini zuzkuen, esan zuzkuen, imigabola lan bat, da berri jaian, atxabaltan ikastolateko jaian. Eta esan ginen, tara betzen badau hori gure burua aurkesteko, en plan, lehen kontzertu moruen, eta jo gehiago, ez da bizan bat abesti jo gehiago, baina izan hain guaixa, esan ginen, inbiop talde bat. Eta, pues, hortik, zigetzen betetan izenak, eta, pues, izenak esan ginen, bueno, ez dakit zer, nola lista bat jota luzia egin ginen, eta, deitxu ginen, zirrara. Bai, eta momentu zuen abesti propioik eskoberrak eixenak. Hori da. Bero ez gaso horretan, baina, bueno, estamos trabajando en ello. Suposatu zaila izango dela bai bateratzie ikasketekin eta Joder, bai. Bakoitza leku baten ikasten guri behori Bai. paseta jakulako eta... Bai, ez da, ezin da, ogoratzen az, esan ginen, guazen geratzen azaroan rollo ensaietako. Eta azkenin ensaiago ginen urtarreian uste dut. Osa, en plan, rollo 2 hilabete egon ziren hor, que no, bueno, es que de hecho, es que urrian uste dut esan ginen, bueno, no me acuerdo, baina rollo, denbora pila bat, en plan, tardatu gauen zose kuadretan. Orduen, bueno. Bai. Eta Iruñan ze moduz? Super ondo. Egixa da, que fanaz bertara eta aurkitxu dut gente oso guaixa, a las cuales podría decir que hasta quiero ir bertan, eta dabilela izeten oso esperientzia guaixa. Orduen, nau, super posi, porque como pensara municipio la mierda bat y está siendo super guai. Bai. Eta artistikoki, nabaritzen dozu, en plan, ezberdintasun bat, Iruñan zentopa dozuan. Es que Iruñan, o sea, garatu dut honan, en plan, un poco, que me la pela todo. Porque da como kalera itetia, eta da como, es que ikusi biot pertsona hau nerekin aurrez aurre junto bian pertsona bat. Eta al minuto va a desaparecer, eta beraz gogoratu behar bera horpegixana, eta bera neria besta. Orda, da como que munduz bebai, o sea, nik uste tontxe beha zinaz la makietan berri solan, bebai, un poco por, que eskaini dust, konfiantza etxeko lo que a mí me da la gana berriro. Eta ustot, herri txiki bat, bueno, atxabaltak geratu izango banintz, que seguiría solo haciendo eyeliner eta kalera erteten sin ocupar mucho espacio, sin llamar mucho la atención. Eta bai eskaini duztela, hori, bai, Iruñan afatiak, eta hori, beste lagun talde bat eratzia, eta beste bizitza bat eratzia, hori, pues, konfiantza pixkan nigan. Bai, azkenien, pixkat bizitza aldatze jatzu, bain, etxetik urten eta bakarrik bizitzen astezarenien, gero noskian lagunek dauzkotzu, claro. Izen pixukidiek, izen lagunek unibertsitatien dana dalakue, baina daukotzu ja zure bizitzakiko erantzunkizun bat nun ez zara gurasuen etxien bizi, eta horrek asko itxen dauztak itxen, niri pertsonalki horrek, zatot, ja, heldu hau sentirutenaz. Ez guztiz heldu handikan bat edaki, baina heldu hau bai. Nire eske, balixo izan duzt pila bat, en plan, hemengua relatibizetako. Bizinazela, como, alden duta hemen gertatzen da netik, baiako taukeria ikusteko que todo lo de aquí, ni lo bueno era tan bueno, ni lo malo era tan malo. Bueno, vale. Bukatzen goiez eta pasauko gara... Ai, que guai. Atal berezi batera diela, joku batzuk prestatu ditu hau. Vale. Die, lehengo eta ben ingo bata edo bestie. Bi aukera dauzkotzu, Vale. eta aukeratu bitxezu. Vale. Eta gupe erantzungo itxuo batzuk. Vale. Esaten fangonaz. Letra edo melodia. Melodia.
Bai, Ba, naz supermelodika. vale. Guretako, gidoia edo estetika? Estetika. Bai, Bai. garatu hori, zeatik. Bera, niko entxarte izan naz txikagion. Baina bintxe bertan, na puntu batian, bizitzan non, geixau eta jaten estetika eta ez dakit. Ez dakit nola esplika, baina geixau erakartzen duz estetika gidoia baina. Zer esan handi xauekiko lauke zure ustez, o geixau transmitiru zeike estetika batetik, gidoi batetik baino? Nik uste jentiek orokorrien usteko laukela gidoia, baina Bai. nik nire Estetika bat, estetika hon bat, asko esaten da. Nik be estetika esango nauke gidoia baino. Osa, ber, nire ustez, erantzuna daukona zentzu gehiago izango zen nire ustez gidoia, porque gidoitik hasten da estetika, baina estetika. Bai. Osa, nire beti estetika. hori. Asko bezako nagoa da Hori. estetika. Dauko zerbait. gidoia baino. Gauza da, letrak abesti baten edo gidoiak, esan daigun, pelikula baten, laburmetrai baten, emutu itxumezu oso literalak eta esplisituek. Estetikatik dator implizitue Jokua. Ba, total, asoziatibue danetik. total. Zuretako, A ber. SoundCloud edo Spotify? Wow. A ber, nire egunerokotasunien entzuten dut, oza, erabetzen dut Spotify, bale? Baina, das, oso gauza guaixak SoundClouden. Hor, SoundClouden da, como igo, oza, Instagramera igotzia que- kantua moruen. Bai. Eider, Spotify, Xander, Xander, Hori da. SoundCloud. Bai. Alata zure kantuek bixetan daz eta bixek entzuleizke? Bai, Ados, zure abestixetan, mutu edo barrukoa? mutu. eske, jentia pitzan da gauzo nekaturiko onena, oza, geixo gustatzen da bele beltz, baina eske, onena da mutu. Da, onena. Oza, da, es que es increíble. Es que, vaya barras me he hecho. O sea, da, oso guai. Gusta Bai. jatia bat. Bele beltz izango da, agian definirute zauna geixeno jentiek lehengo ez Bai. otzauena zure gandik, baina Ah, es que, bionik. es que mutu nire ustez da, en plan, es que dauko esaldi batzuk que yo digo, buah, increíble. O sea, en plan, es que bakarrik lelena azten dan esaldixa izaerarik ez daukat. O sea, me parece increíble. Bai. Baina ez da egixe, izaera badaukotzu. Bai, Ta a ver, asko. obviamente. baina momentu hortan ez. Ahí ba. Bueno, petzara hori ez. Baina hori, Interesgarrixe. Berriz be. vale, Hau da, Xander. vale. Guztiz Xander. Bideoklipa o kontzertua? Kontzertua, Bai. total. Bai. geratu da nire Es que- elkarrizketa. Es que, quiero Bai, decir... galdetu izan. A ver, videoklipa, egixa da, grabau gauen videoklipa oso guaixa dala, Omar Granakin, dala nera iztean mutila be bai, pero me encantó zera geratu zan dana, eta de hecho, gurot kontau gauza bat, en plan fun Kontau. fact, vale, dau momentu bat videoklipien, nabiela dantzan, eta dau como un alako flash bat, Bai, en plan txurixa. estrobo. Eso. Ba, egitu ze kantu nabien entzuten dantzan nabien bitxartien. Zein? La original de Emilia. Ah! Me encantaba kantu hori momentu horretan, eta da, ni dantzan horretan, eski da, geniala. Eta, joder, nau superondo, eski me encantó. Bai. Guk bideoklipa ikusitxe pentsako kezura abestixe daukotzula Bai. fondotipe eta La original de Emilia. fanpak. La mejor canción del mundo. Bai. Eta guretako, azkeneko izango litzateke antzerkixo zinie. Zine. Obvio. Bai. Bai, ikusteko bai antzesteko, edo ze desberdina da. Antzesteko, antzerki, oza, antzerki bat, Bai? baina ikusteko zinia. Bale. Bai. Zuk agian desberdin? Ointxe bertan, antzerkisa 100%. Bai. Ba, nik esango nauke ikusteko zinie, geixo ikustotelako, eta antzesteko igual antzerkixe. Bai. Bapatekotasune publiko hori nire Ez bai que gusteta jar. momentu Bai. ez duzuna, ez que ez dako konparazio. Osa, nire ustez da hori apur bat, pues hori, daukona kontzertua be. Hori da, bai. Plan, subidoi total, plan, subidoi. Hori da. Ja. Bai, eta bigarren jolas badako, bau. Vale, Azkarra izango da. vale, Izango da, Danik hitz bat esan gutzu, eta zuk erantzun biozu beste hitz batekin. vale, Horrekin, lehengo burure torte jatzun hitza botako zu, vale. eta izango da azkarra, hitz bat. Hola. Vale, venga, ba. Bai, Ai, que guai, me prest. encanta Pon. hoxe. Vale. A ver, kontzertua. Botas de pelo. Atxabalta. Maitxasuna, total. Gaztea. Tristea, en plan disidentea, rollo, depresión, total. Zaletasuna. Estetika. Lagunak. Emakumeak. Artista. Explosiva. Artea. Arima.
Politika. Beharrezkoa. Euskal Herria. Aberria. Eta borroka. Akzio zuzena. Ba, hoi izango zen. Bai, mila Mila esker. esker. Ba, eskerrik asko zuei. Eta eskerrik asko tortzagatik. Ai, que guai. Oso gustora gongarela. Bai, Que guai, ni bai. eskerrik asko.